Kaixo, gu Irati, Leire, Patrizia gara. Gure proiektua sotoko argia da, eta aurkezpen txiki bat egingo dugu. Arazoaren identifikazioa dekin hasiko gara. Etxeko sotoan elikagaiak garbiketan erabiltzeko produktuak gainerako tresneria gordetzeko gela bat diseinatu nahi dugu. Pentsatu dugu arazorbait eramaten denean, edo zerbait jartu ondoren, itzuli behar dena eskua beteta ibiliko dela, eta beraz, neko lan izango dela argia aztertzeko. Hori dela eta atea irekitzean argia piztuko duen eta ixterakoan izaldi egingo duen pultsabarea jarri behar genio. Eta horretarako ara hauek bete behar ziren. Kaxa baten tamainakoa izatea eta elektrikoa izatea. Hauxe ere izan dira erabili dugun materiala. Egurra, metala, burdina, pila, bombilla, iltzeak, kola, eskuaira, torlojuak eta kableak, eta baita eztainare. Horretarako hauek izan dira erabili ditugun erremintak. Guraizeak, plastikoa mozteko, kola, gauza hauek itxasteko, alikateak, iltzeak askatzeko, zerra egurra mozteko eta mailua. Esan dugun bezala, atea irekitzean argia piztuko da. Eta izterakoan argia etxarekoa. Hau izan da dena, espero dugu gustatu izana.